Agian joan den astean bideo hau ikusiko zenuen. Eta agian pentsatuko zenuen zeari den EHZ eta podcast bat egiten aurtengo taldeak iragarri beharrean. Iragarpenak fite heldu dira, baina oraindik fiteago heldu da Uinen hildoan EHZ-aren 30. urteurreneko podcasta. Gu Ana, Luma, Aitor, Irati eta Imar gira, eta bertzain bat bidelagunekin batera podcast hau sortzen pastu dugu azken urtea. Horretarako, 16 elkarrizketa egin ditugu, oren andana grabatu iazko festivalean eta antolakuntzako bilkuretan, eta azken 30 urteetako soinu artxiboetan murgildu gira. Horrekin, 7 ataleko podcast bat sortu dugu, EHZ-etako 30 urtez egin duen ibilbidea kontatzeko asmoz. Eta hori guzia noiz? Lehen atala otsailaren 3an edatuko dugu, eta hortik landa 2 astean behin asteartero entzuten alko duzue podcastaren atal berri bat. Nun? ehz.eus webgunean, festivaletik sortu zen Arrosa Irratien sarearen webgunean, eta noski podcast plataformak gehienetan. Errexena labur.eus/uinen hildoan helbidean sartu eta erosoen zaizun lekura joatea da. Eta Euskal Irratietan eta Badaren webgunean ere entzuten alko da podcasta guk edatu eta astebetera.